Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:47 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko ligaiskako 13. jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu hasi aurretik gogora ezagun sailkapena, B serian bezala hemen ere saltxa baitago, jada iaia finalerdietara sailkatuta daudela Laso eta Iztueta eta Ezkurdia eta Errezusta 9 punturekin. Elordi eta Zabaleta dira 3. 7 punturekin, 4. Artola eta Mari Ezkurrena 7rekin ere, 5. eta 6. Urrenezurren Jaka eta Imaz eta Altuna Aranguren 5 punturekin, 7. dira Peña eta Albizu 4rekin eta aukerari gabe, Peio Etxeberria eta Martija 2 punturekin. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera, hain zuzen ere Amorebi eta Etxanon, eta bertan Elordi eta Zabaleta, Peña eta Albizuren aurka izango dira. Hemen Elordi eta Zabaleta irtengo dira favorito, lehengo astean Jose Javierrek partida oso kaskarra egin zuen, esango nuke sekula ikusi diodan partidarik txarrena ere izan zela, pilota asko galdu zuen, gainera ezin izan zuen agindu atzeko kuadroetan, eta oso zaila da, normalean Zabaletak 2 norgehiagoka hain kaskar eta hain irregular egitea, horregatik gaur nik uste Amorebi eta Etxanon beste modu bateko partida ikusiko dugula. Baina Peña eta Albizu gaur irabazi beharrean dira. Ez daukate erdibiderik. Gaur galdu ezkero jada kanpoan lireke, txapelketatik kanpo iaia, oso aukera gutxirekin, eta gaur irabazi beharra daukate, bai edo bai. Aurrean nik uste Peñak Elordiri jokatu ezkero eta Peña askoz ere momentu hobean dagoela, bai defentsari dagokionez, bai erasoan, Elordi kamutsantzean ikusten ari gara azken jardunaldi hauetan, konfiantza handiri gabe, saiatzen da aurrean jokoan haste, baina ez du asmatzen, eta atzean egongo dagakoa, ea Zabaletak zenbateraino domina dezakeen, eta ea Albizu nola dagoen, baina hala ere Elordi eta Zabaleta hasiera batean favorito. Tafaian Artola eta Eskiroz izango dira Etxeberria eta Martijaren aurka. Artola eta Eskiroz, nik uste Peio Etxeberria eta Martija irtengo direla favorito, ja aukerari gabe daude, txapelketa alik eta ondoen bukatzen saiatuko dira, eta Julen Martijak partida osagarria jokatuko dituen bitartean Peio Etxeberria jada buruzburukoari begira jarriko da erabat prestakuntza horretan sartuta, lehengo urtean ez zuten sartu eta ziur aski amorrua sentituko zuen, aurten sartuko dutela iruditzen zait. Atzean Martijak hasiera batean agindu egin beharko luke, Eskiroz bai, B serie mailan eta zelari segurua da, baina askotan agintzea ere kostatzen zaiona. Julenek berriz beste gatz badu, beste gaitasun bat, eta horregatik Etxeberria eta Martija irtengo dira favorito. Bihar oso partida garrantzitsua seguran, Altuna eta Aranguren, Jaka eta Imazen aurka. Hemen Altuna eta Aranguren ikusten ditut favorito, Jokin Altuna sekulako momentuan dagoelako. Haze 2 partida atera dituen, bai orain 2 aste Ibarren eta aurreko astean Bilbon, magia, txapeletik untxiak ateratzen ari da berriro ere Amezketarra, eta Amezketarra horrelako momentuetan dagoenean oso zaila da ari irabaztea. Jakak eta Imazek zein dute aukera bakarra, Ander Imazek nabarmen agintzea aurrean, eta Jakak aukera duenean aurrean errematatzea, baina badakite Jokin Altuna jokoan eroso sartu ezkero ze momentutan dagoen, eta hori ekiditen saiatu behar dira derrigorrean Jaka eta Imaz, baina Amezketarrak ez die hain erraz utziko, eta horregatik Altuna eta Aranguren ikusten ditut hemen favorito. Eta igandean Eibarren Urrutiko Etxea eta Iztueta, Ezkurdia eta Errezustaren aurka. Urrutiko Etxea Unai Lasoren ordez arituko da, ez dugu esan, baina Eskiroz Mari Ezkurrenaren ordez arituko da gaur Tafaian. Urrutiko Etxea berriz Lasoren ordez, eta hemen Ezkurdia eta Errezusta, azkenean atzean indarrak nahiko parekatuak ikusten ditut, Iztueta eta Errezustaren artean, eta aurrean Mikel Urrutiko Etxea aspaldian ez du ikusi, egia da lehengo astean uste dut Gautegi Zarteagan partida jokatu zuela, baina jada Laso eta Iztueta sailkatuak daude finalerdietara, Ezkurdia eta Errezustak ere hau irabazi ezkero eta irabaziteko favorito direla iruditzen zait, jada finalerdietan leudeke,
atzean indarrak parekatuak eta aurrean Ezkurdiak dominatu beharko lukeela eta aurrutiko etxea asko behartu, Ezkurdia eta Rezusta irtengo dira favorito. Jardunaldi zirraragarria datorkigu lehen mailan ere, ea zer gertatzen den guk kirolunean beti bezala analisiak egingo ditugu noski, hause izan da esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu bitartean ongi izan agur.